Zonalde abdominopelbikoko ariketa osagarri batzuk eginen ditugu. Ez zaigu interesatzen zonalde horretan presioa sortzea eta sabela kanpora ateratzea. Eta indar ariketek berez hortara garamatzate. Eta ez zaigu interesatzen, batez ere guri, emakumeei. Hortaz, hainbat ariketa osagarri bilatuko ditugu. Sabela kontuta edo estututa izatea lagunduko digutenak. Horretarako, arnasketa erabiliko dugu. Arnas hartuko dugu, zuru pelbiko aktibatuz, bai aurreko partea, bai atzekoa, eta arnasa botatzerakoan erresistentzia jarriko dugu ahoan, ahoa itxi, eta mingaina hortzen barruko partean kokatuko dugu. Hortik arnasa hartu, eta hartu arnasa, arnasketan erresistentzia hau jartzea, zeharkako giharra aktibatzea dakar. Eta horrela, sabelaldea estutzea lortuko dugu. Orduan, arnasa hartu, eta arnasa erresistentziarekin botatzerakoan nire giharra aktibatuko da. Ez dut tripa sartzen, soilik airea botatzen dut eta horrek giharra aktibatuko du eta markatzen joanen da.